Energia garbi eta merkeena kontsumitzen ez dena. Lelo horrekin ikastetxe Klik proiektua burutuko da ikasturte honetan eta Debagoienean 10 ikastetxek eman dute izena. Atzo egin zuten aurkezpen ekitaldia Aretxabaletako Arkupe kultura aretoan eta Maider Miren Arregi bertan izan zen eta hementxe dugu orain. Kaixo, Miren. Arratsaldeon. Izen aldatu dizut, badakizu zergatik beste lankide bat. Tira, zer nola joan zen eta zer dugu kontatzeko egitasmoni buruz? Bueno, ondo esan duzu, atzo egin zen ikastetxe Klik proiektuaren aurkezpena, Aretxabaletan egin zen, kulturetxean, Arkupe kulturetxean, eta bertan parte hartu behin, proiektu honetan parte hartuko dauen ikastetxeetako ordezkariek, Debagoien 30 ordezkariek, Ekon eraginkortasun enpresako ordezkariak ere bai, eta udal ordezkariak ere bertan izan zian. Komentatu behar da, ikastetxe Klik, izenak berak esaten da moduan, ikastetxeetan burutuko den, eta zuk esan duzu, proiektu bat dela, baina kokatu behar dugu pixkat testu inguruan. Eta hau da, Debagoien 30 bultzatuta, ekainean aurkeztu zen eraginez piztu estrategia, eskuhartze proposamena, dela hain zuzen ere Debagoienean trantsizio energetikoa bultzatzeko diseinatutako estrategia bat edo, bai? Eta hor hainbat proiektu diseinatu zian, hainbat proiektu garatzen dabiltza, eta horren baitakoa da ikastetxe Klik proiektu hau. Hain zuzen ere, ikastetxe Klik bere horretan, da energia murrizketara eta efizientziara bideratutako proiektu bat. Eta hor, helburua da, pixkat, parte hartuko duten ikastetxe horietako eraikinetan, ikasturte bukaerarako energian murrizketa bat edo ematea. Energia esaten dugunean da elektrizitatea eta gaza eta ur kontsumoetan. Orduan hor kontsumo horiek murriztea da helburua ikasturte honen bukaerarako. Eta konpromiso hori hartu dute 10 ikastetxe hauek, pentsatzen dut hor ohitura aldaketan eragitea izango dela helburua, nola egingo da hori? Hori da, hain zuzen bet da, hori da, ohitura aldaketan eragitea da, ez? Nola egingo da hori? Bueno, proiektua, esan dugu moduan 10 ikastetxetan egingo da, eta horretarako, prozesu bat jarri da martxan, bai? Energia taldeak sortuko dira ikastetxeetan edo sortu dira dagoeneko, eta energia talde horien egiteko izango da, pixkat neurri desberdinak proposatzea murrizketa horietara begira, ezta? Energia talde badako berez jasun bat honek, eta da, energia talde horietan ordezkatuta egongo diala ez bakarrik ikasleak, naiz da ikasleak euren protagonismo edukiko dagoen, baina ikasleez gain, egongo dira irakasleak, egongo dira zerbitzutako langileak, izan jantokikoak, izan mantenimenduko langileak, egongo dira gurasoak ordezkatuta be bai. Orduan, pixkat, proiektuaren multzatzaile dienek edo, bai emutexabe balia ondixaba, pixkat, hezkuntza komunitate osoa ordezkatuta egongo dalako energia talde horietan, eta horrek ere, kontzientziazio edo gero horren eragina herrira begira be handiagoa dalako modu horretan, ez? Bide horretan, Ekon enpresaren bedilaguntza izango dago, Ekon enpresa profesional bada, eta hain zuzen be eraginkortasunean lorrean dabiltzan lanean diharduen enpresa bada. Prozedura zein izango da? Bueno, lehenengo orain arte egin daue, edo egiten ari dira, pixkat eraikin horren diagnostikoa. Bai? Zeintzu dian elektrizitate, gaz eta ur konsumoak, ez? Eta hor ze ohitura aldaketa edo ze proposamen egin behar dian, horreitan, ze neurri hartu behar dian horreik murrizteko, ez? Esate baterako, askotan, igual gela askotan, leihoak daude, ez? Baina leiho kontra horretan argi asko goten dira piztuta. Esate baterako behiratuko da argi horiek piztuta egon behar dian, edo itxungi ere egin daitezken, ez? Hor behar adibidez, hori izango litzateke neurri bat, murrizketarako hartu beharreko neurri bat. Beste bat, kontagailuan jarraipen egingo da, ez? Esate baterako esaten ebein, ostialetan ikastolatik edo ikastetxetik urteten garenean, argazki batara kontagailuari, eta astelen goizian, bueltan gatozenean, lehenengo orduan atara beste bat, ez? Orduan, hor ikusiko da, aste buruan, egon beharko ez litzakenean, konsumorik ete dauen uraren, gazaren edo elektrizitatearen. Orduan hor ikusiko dira, nun egon daitezken
olako iesak edo, ez? Bueno, gero energia talde horietan arduradunak edo jarriko dira, eta horrei egokituko zaie, besteak beste, ikasgelatik ateratzen dianean, edo errekrora doia zenean, edo kanpora ateratzen dianean, argiak itzalita daudela ziurtatzea. Edo lehen guk askotan egiten garen gauza bat, eta seguru asko onja goia ez gauza honek kontzientzia hartzen ez, baina berogailuak piztuta dauzenean, askotan igual, lehioak zabalik egoten zian, nigo goratzen ez, guaztioa ginean, lehioak zabalik egoten zian, nahiz eta igual zan, holako neurriak ez, eta holako ardurak era banatuko dira, eta azkenean ikasleak eurako ikuko daue hilako egin behar batzuk, ez? Eta, horren jarraipena egingo da ikasturte guztian zehar, hilabetero elkartuko dira, ikusiko da hartutako neurri horreik emaitzarik eman dagoen edo ez, gehiago hartu behar dan, holako jarraipen bat, ez? Ez dakit ondo ulertu duten, orduan ikastetxe guztietan eginda dago honezkero azterketa txikitxo bat neurriak zeintzuk izan daitezken erabakitzeko? Bai, ez dakit bukatuta dagoen ja azterketa hori, diagnosi hori, baina badakite, pixkat planteamentua dela, azken 3 urtetako faktura guztiak hartu, eta lehenengo guztia ikusi, ze konsumo maila dako eraikin honek. Logikoa da eraikin honi konsumo maila hauek ematea, bai, ez, pixkat lehenengo diagnosi bat egin behar da, eta gero horren arabera neurriak hartzen joan. Ikusten izan gara, horre atzoko aurkezpeneko irudiak direla pentsatzen dut ikasleak ikusi ditugu, irakasleak ere ezagutu ditut, baina udal ordezkariak ere ikusi ditut artean, zein da hemen udalen papela? Bai, udalak bultzatzaile, laguntzaile, babesle dia proiektuarena, ze hain zuzen be, honek badako premio sistema bat edo, ez da? Bukaeran, suposatzen da, urte guztian ziar hartuko dira neurri horien ondorioz, ikasturte bukaeran markatu, fakturetan murrizketa esanguratsuak egotea, ez? Orduan, murrizten den kopuru horren 150 bueltatuko zaio ikastetxeari, eta ikastetxeko energia talde horrek erabakiko dau nun inbertituko dan diru hori. Eta beste aurreztu den horren beste 150 hori inbertitu beharko daue efizientzia neurri berrietan. Orduan, hor da pixkat udala sartzen den ekarpena egiten, hori gauzatu alizateko. Oso ondo, 10 ikastetxe aipatu ditugu, zerrenda eginda daukazu, zeintzuk diren jakin nahi dugulako, besteak beste? Bueno, Aretxabaletan Kurtzebarri eskola, Arrasate Herri eskola eta Arrasate institutua, Arrasate eta Eskoriatza Arizmendi ikastola Almen eta Gaztelu Ondo, Bergaran Mariaren Lagundia eta San Martin eskola, Elgetan Elgetako Herri eskola, Eskoriatzan Luis Ezeiza Herri eskola, eta Oñatin Oñateko institutua eta Elkarrezi ikastetxea. Bueno, ikusten dudanaren arabera, hemen eragile asko dago proiektu honen atzean, hori interesgarria da beti, ez da? Bai, ikastetxeak esan ditugu, 10-etik gora dira, udalak hainbat, de 20-30 hor dago, ekon ere bai, eta hain zuzen atzako aurkezpena pixkat nabarmendu zen balioetako bat, eta pixkat de 20-30 hori da bultzatzen dena, ezta? Elkarlan hori eta eragile desberdinen arteko konexioak eta pixkat hori da balioan jarri bena esaterako proiektuaren arduradun Aritz Amestegi berak. Lehenbizi elkarlana. Eragile ezberdinek parte hartzen dute, udaletatik hasi, ikastetxeak noski, ekonen kidaritzan eta gu sustatzen eta atzetik eta laguntzen aldeun heinean. Hori da, oinarrietako bat, azkenean jende asko mugituko duen proiektua da eta guzti hori mugitzeko eragile askoren laguntza behar da. Eta gero nabarmenduko nuke, askotan energia berriztagarriak eta aipatzen ditugu, baina hori bezain garrantzitsua edo gehiago izango litzateke kontsumo murrizketa ere sustatzea, ez? Azkenean, energiaren euskal erakundeak askotan esaten duen bezala, energiarik hobena izaten da sortu behar izan hori. Orduan, hori azpimarratuko nuke. Eta hain zuzen Aritzek esaten hemen energia murrizketa horren gaiari egiten dion ekarpena epineben balioan atzo Unai Elkorok, Aretxabaletako alkateak. Batez energia murrizketa, kontsumo murrizketa bultzatzen dagoelako, eta kontsumo murrizpen hori emunleke bide askotatik, baina asko inbertsio desentia suposatzeko. Kasu honetan, azkenean da, gure ohiturak aldatuaz, konturatu araztia jendiei, benetan murrizketa hori emunleikela. Eta hasiera zeatik oso interesgarria pentsatu hauen, eta gero dago premio sistema hori
murriztasunan erdixa gero inbertsioetarako laguntzeko, uste incentibo politxa dela, eta eskolatan martxan jarri eta umiek, ja txikitatik fandaixien entzun itzen daue, baina praktikan jartzeko zunean beti gauzako beto ikesten die, eta ez pentsatu politxe dela ekimena. Ikastetxeek eurak be eukie baina atzo nola ez protagonismoa, ikasliak be izan zian, eta bueno, pixkat eurak esaten eben, eurendako ez da gai barri bat, agenda 2030 bueltan ja badabi energiaren gaia duela urte batzutatik eta lantzen, baina bueno, pixkat hor lerrokatutako proiektu bat, eskualde mailakoa, eta pixkat horre ipintzen otzainen balioa eurak, eta gero lehen esan dugun moduan, zela hezkuntza komunitate osoaren parte hartze hori bermatzen dagoen, eta bueno, hor ikusten egin piti bat eurek proiektu horren garrantzia edo, aurrera. Batez ere balioa da, gure hezkuntza proiektuarekin bat datorrela, ez? Gonbidapena heldu zitzaigunean, nago batez erabaki gendun baietz, ez? Eta gero bai ikusten dugu azkenan da komunitate osoaren proiektu bat, ez? Non bertan irakasle, ikasle, familiak eta gero udaletzeko ordezkariak eta danok parte hartuko dugula eta horrek oso positiboa da, ez? Azkenan da herri mailako proiektu bat, ez? Eta orduan da eskola, ez da eskolako proiektua, ez? Baitek zabaldu egiten da herri mailara, ez? Nire ustez klabia proiektu honetan da hori, irakasliak eta ikasliaz gain, gauz implikauta gurasoak eta zerbitzua ematen du langile guztiak ez mantenimenteko bakarrik, garbitzaileak bebai eta ikastolara etortzen dian beste zerbitzu guztiak eta nik usteot guztiak implikauta gotea proiektu honetan dala klabia. Lehen behatatu dut, Ekon enpresak egingo dituela pixkat prozesu guztian bidelaguntza lanak, eta hain zuzen ere, Monika Monteagudo da, Ekoneko enpresako kideetako bat, berak pixkat proiektuaren alderdi edo balio praktiko hori jarri eben maigaineratu eben. Nera aurkezpenean esan detena da, benetan beste ekintza bat, beste proiektu batzuk egon direla energiaren arloan eta inguruan eskolatan, baina hau benetan praktikoa dela, hau da praktikoa. Fakturak ere ikusiko dituzte ikaslek eta hori ere nik uste garrantzitsua dela bizitzarako. Beraiek ikustea faktura, zer kobratzen diguten, zer da ordaintzen duguna, eta hori da printzipalena. Ze gero azkenen ondo barneratuta baldin badago, eramango dute bere bizitzako beste arlo guztietara. Eta azkenen hori da kontagiatu egiten den asunto bat, ez? Zu adi baldin bazaude eta zu ere kontsumak murrizten baldin badituzu, albokoak ere ikusten zaitu eta gauza bera egiten du. Hori da kontzientziazioaren asunto bat. Eta aurten egingo duguna da basikoki ohitura aldaketak, programazio egokiak eta azkenen inbertsorik gabeko neurriak hartzea. Ekitaldian miren Eusko Jaurlaritzako ordezkaritza ere izan zen, ingurugela ingurumen hezkuntzako Edurne Ugarte hain zuzen ere. Bai, hori da, zuk esan duzu moduan, ingurugela ingurumen hezkuntza, da pixkat aholkularitza zerbitzu bat eskoletara bideratua ingurumenarekin eta lotuta, ez? Eta Edurne Ugarte da bertako ordezkaritza, eta bertan izan zen, aurkezpenean izan zen, besa edo ematen, eta bere hautik entzungo dugu ze alderdi interesgarri ikusten dizkion proiektuari. Niretako garrantzitsua da batetik eskualdeko ikuspuntua egunerokotasuna eroaten dauelako, eskualdeak eskaintzen duelako ikasketa espazio bat ikaslentzat, gero hezkuntza komunitate osoa parte hartzen du, eragile ezberdinak parte hartzen dute, ez bakarrik eskola, erudal, pixka zabaldu ikendalako ez da, eta gero batez ere ikasleen protagonismo hortatik ere, nik uste dut, bide hortatik dira ere. Tira, miren, ulertuta eta pentsatzen dut jarraipena egingo diogula kontu honi, ezta? Bai, hau hasi ere izan da, lehenengo aurkezpena, eta gero, ikasturtean zehar joango gara, pixkat emaitzak muten joan ala edo, horiek gizarteratzen, noski. Oso ondo ongi ordura arte, agur. Eskerrik asko.